no planet blah. Blah blah blah, blah blah blah, blah blah blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Kinkaren errutinara ohitzen ari gara jada, eta horretarako hemen dituzu azken 15 aldiko albisten lerroburu batzuk. Hondakinen kudeaketarako plan integrala onartu dute Bizkaiko batzar nagusietan. EH Bildu izan da plan berriaren aurka bozkatu duen alderdi bakarra. Eta nabarmendu du hondakinen sorrera murrizteko neurriak ez direla nahikoak. Bioaniztasuna leheneratzeko neurri gutxi hartuta iritsi dira herrialdeak COP16ra. Urriaren 21 hasi zen, Kalin, Kolonbian. Eta herrialdeak azaroaren batera bitarte izango dira hainbat neurriri buruz eztabaidan. Dirudienez, COP15ko konpromisoen jarraipena egingo dute. Proiektuei buruzko berriak ere albiste. Nafarroako auzitegi nagusiak bertan bera utzi du muga meatokia ustiatzeko 3 baimenetako bat. Epailearen arabera, proiektuaren adjudikazioa ez da legezkoa izan. Laminoriako parke eolikoaren eraginan kritiko gisa izendatu du Arabako Aldundiak ingurumen txostenean. Eragina ez onargarria dela esan du. Estatu kontseiluak arrazoi eman dio lurzaindiari etxetako aferan. Manifestaldiak ere izan dira ugari. Urriaren 19an milaka herritar bildu ziren Gernika Lumon. Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidek deitutako manifestazioan. Agintariek inposatu asmo duten makroproiektua geldiarazteko galdegin zuten. Urriaren 26an alaber 100 lagun batu ziren Gasteizen. Uagak eta natura eragile askotariko ereituta. Azpiegitura handien proiektuak deusestatzeko eskatzeko. Horiexek albiste nagusiak eta orain Kinkaren betiko eta jada berezko zatiak. Gaurkoan itsasoaz eta beste. Gaur Kinka podcastean, itsasoaren ahalaz, Ondorio kateez eta Aitona Monen bizitzaz. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eu atarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisten berri zure posta elektronikoan. Kinkatik Kinkara. Kaixo Oli, zer moduz? Oso ondo nagore hementxe, estudioan, eta zu zer moduz? Ondo, baita ere. Pozten naiz. Ea nagore, ze termino ekarri duzu gaurkoan? Gaurkoan termino jostari bat ekarri dut, edo ala iruditu zitzaidan niri behintzat lehenengo aldiz irakurri nuenean. Ui, ara, eta zer misterio txotorri zaren ez, nagore? Zein da hitza? Vampiro elektriko. Vampiro elektriko, hori bai enuela espero. Abixatu dizut. Bai, baina, hala ere nuen espero. Eta zer da edo, zer esan nahi du? Itxuraz itzalita daudenean, kontsumitzen jarraitzen duten etxetresna elektrikoei edo gailuei deitzen zaie vampiro elektriko. UNICEFen klima aldaketari buruzko glosarioan izan nuen hitzaren berri eta barreta eman zidan. Uste dut ulertzen dudala zergatik deitzen zaien vampiro elektrikoak. Guztiz itzalita behar lukete, baina kontsumitzen jarraitzen dute, vampiroek xurgatzen duten bezala. Hori da, ezkutuko kontsumo ere esaten zaio, baita stand-by kontsumo eta xahutze isila ere, baina erakargarriagoa iruditu zitzaidan vampiro elektriko. Ez naiz harritzen.
Hiru denboraldiotan hainbatetan ikusi dugun bezala, asko eta askotarikoak dira klima eta natura krisiaren ondorioak. Begibistara atzemangarriagoak dira batzuk, eta ez hainbeste beste batzuk. Agerikoak diren ondorio horietako bat da izot azalera handiak dauden inguruneetan gertatzen ari dena. Urtzen ari da izotza, murrizten eta desagertzen ari da, eta ondorioz aldatzen ari da ingurune horietako paisaia. Paisaia eta paisaia horren parte den guztia. Horren adibide da Groenlandian bizitzen ari direna. Eta Maxi Castillejo itsaszientzialariak gertutik ikusi du. Greenhorn deituriko proiektuan izan baita bertan. Sana izena duen eta 32 metro luze den itsasontzi batean egonda. Beste 7 zientzialarirekin batera. Eta besteak beste, itsasoak CO2 hartzeko duen gaitasuna ikertzen aritu da. Maxi Castillejo. Itsasoak egiten du elkartrukatu karbono dioxidoa atmosferarekin. Hori gertatzen da prozesu fisiko, biologiko eta kimiko batzuen bitartez, eta nire lana da hori aztertzea. Lurrean, adibidez, landareek egiten duten moduan, itsasoan badugu fitoplanktonak, eta penaiek erabiltzen dute guzian energia, hartzen dute karbono atmosferatik, eta horrekin egiten dira guadu, eta dira kadena trofikoko, katetrofikoko base, ez belarra den bezala. Elikagai dira, animalia handiagoentzat, animaliak hiltzen direnean, ondora joaten dira eta berarekin garraiatzen dute, ponpatzen dute karbono. Itsas sakonera, non egon daiteken atmosferatik isolatuta ehundaka eta milaka urtez. Orduan azken finean da, ponpa bat edo transferentzia bat karbonoa egiten duena atmosferatik itsas sakonera, eta hori da nire lana. Ze gaitasuna duen itsasoak karbonoa hartzeko biologiaren bitartez. Zientzialariaren hitzetan, itsasoaren ahal hori ez da inezaguna, eta hain justu ere horregatik haren balioa nabarmendu nahi izan du. Itsasoak bestaltzen du planetaren 2 baino gehiago. Guk erreparatzen dugu basoei eta hola, eta basoak hartzen dute guk isuri dugun karbono dioxidoaren laurden bat. Eta itsasoak hartzen du beste laurden bat. Denok ulertzen dugu itsasoa dela diru iturri, dela leku bat kirola egiteko, turismoarentzako, arrantzarako ere sostengu bat, baina azten dugu itsasoa duela kriston egiten dira mesede gizarteari izugarria, karbono dioxidoa hartzen eta baita ere beroa. Isuri dugun berotegi efektuko gasen ondorioz, igo ditugu ez da gizen bat gradu ez. Gaur egun da, grado terdi ingurura heltzen ari gara ez. Ez baldin bazen itsaso batikan asko egoera okerragoan izango ginen, zergatik itsasoak hartzen dulako botoa dugun edo sortu dugun berotegi efektu horren 80%. 10% besterik ez gerarik pairatzen gaur egun. Izan ere, ikerlariaren ustez ez gara behar beste jabetzen itsasoaren ahal horretaz, eta bereziki klima eta natura krisiaren bidegurutzean jokatzen duen rolaz. Denean zerbait abstraktuaz, ez duzunean egunero sumatzen dela, etzera hartzen duen zereginaz, eta egia da, badugu agian begirune bat, edo bagera sentsiblak itsasoakin, esaten dugunen ez bota zakarra itsasora, edo arraiak jango dute, ez bota plastikorik, baina ez dugu agian ez gerago hartzen itsasoa zaindu behar dugula baduelako bere funtzio bat aldaketa klimatikoan izugarria, ez? Klima eta natura krisiak beraz, gizakiak bultzaturik, kilikolo jarri du itsasoaren indar hori. Baditu eragin ezberdinak, lehenengoa erraxena guretzat ulertzeko da, zuk gehitzen baduzu gura itsasoari, igoko duzu itsasoko maila. Hori da lehenengoa. Satelitetako neurketek argi erakusten dute itsas maila igo dela eta igotzen ari da geroz eta azkarrago, eta hori dagoela erlazionatuta badiez Groenlandiako glaziarren urtzearekin eta baita Antartikako izotzaren urtzearekin, ez? Esaten dute adibidez igo daitekeela 5 metro bat, seguruenik izotzaren urtze partzial baten ondorioz, baina ere izan daiteke igotzea dena urtuko galitz, igoko litzateke 76 metro. Orduan, gaur egun Euskal Herri batean, Hondarribia batean adibidez, marea bizia daudenean, amuteko auzoa ura sartzen da bertan.
pentsasazu Hondarribi bezala edo Zarautz edo Orio igotzen baduzu ura, metro erdi metro bat, egora nolakoa den, igotzen baduzu gehiago, asko soperrago. Eta fitoplanktonaren asuntuan, Groenlandiako kasuan, ikusi dugu, badaude fiordo batzuek daukatela oraindik isotza pila bat, ez? Isotza iristen da, ikusgarria da. Isotza iristen da mingain erraldoi baten moduan kilometro sartzen da itsasbarrenera, ez? Hori ikusten duzu glaziar askotan, eta hori da orain arte Groenlandiako glaziar gehienek zeukaten itxura. Ikusten du geroz eta gehiago badirela glaziar horiek urtzen ari dela, eta badire fiordo asko non glaziarrak ja ez dauden ez itsasuan eta sartu dire lurrian barrena 100 metro eta kilometro batzuk. Ordan hori da gure etorkizuna eta neurri handi batean hori da berotegi efektuagatikan. Eta horret baditu ondorio asko nola zen nutriente kantidade iristen den, zenbat urgez iristen den, produktibitate primarioan, modeloak badira, modelo matematikoak etorkizuna esaten dutenak, etorkizunean pompa biologikoa ahulduko da, hau da, itsasoak ezingo du horren beste karbono dioxido hartu. Ondorio horiek guztiek gainera kate bat osatzen dute, lotura zuzena dute bata bestearekin, eta egun barneratuak ditugun dinamika eta funtzionamenduan aldatu ditzakete. Aldatzen baduzu fitoplanktona eta zooplanktonoa da itsasoko animalietan landare txikitzuen egoera aldatzen duzu ere gainen da benena, ez? Arraia handiagoak eta bar. Eta horrek eragiten du, arrantzan dago, arrantzaleari sortzen dizkio kezka bastante, ez? Zergatik, badaude adibidez leku batzuk Groenlandian non ohituak zeuden bakailaoa arrantzatzera, eta batean hasi ziren bakailaoa murrizten hasi zen eta hasi zen gan bat hortzen. Eta orduan, klaro, zuk baldin baduzu sistema bat, arrantzontzi bat, hemen dugun bezala adibidez atuna eta antxua harrapatzeko prestatua, aldatu behar duzu azkar, eta ez baldin baduzu aldatzen, zure industria eta pikuta. Eta hori da adibidez herri batzutan gertatu dena Groenlandian, herri batzuk adaptatu dira eta orain daukate industria oparo bat, baina beste batzuk joan dira pikutara. Eta arazoa dutena gure aldean, esango nuke, Groenlandia duen arazoa da, bizi dira izotza singuratuak. Eta izotza hori desagertzen ari oso azkar. Orduan aldaketak dira azkarrak eta bortitzak. Eta sistema gizarteak daukan kapazitatea hortara aldatzeko nahiko mugatua da. Baina oharturik algaude horretaz, aitortzen aldiogu duen zama, Groenlandian bai, ala beharrez. Egin dituzte galdeketak munduan zehar jendeak sumatzen duen klima aldaketa, ez? Groenlandia da indize altuena duen. 10 pertsonetatik 9 esaten dute pairatzen dutela klima aldaketa. Horrek ez duzen nahi beraiek erlazionatzen dutenik klima aldaketa gizakiaren egiteakin, baina nola eragin aldu ere bai? Bitu, adibidez, kultura arloan beraientzat eiza edo foka eta hartzaren eiza zen oso garrantzitsua dire, ez? Gaude lekuak non ja dauden hartza gutxi dauden eta orduan kulturalki ez daude hartzak errito batzuk eta horren inguruan zeuden, ez? Eta horrek eragiten du egunerokoan adibidez duela gutxi zer gertatu zen egon zen Groenlandiako ekialdean, egon zen luizi bat, berotegi efektuak desestabilizatu zuen bertako zonaldia, eta horregatik egon zen luizi bat, eta 200 metroko alturako tsunami bat egon zen. Eta egon zen fiordoan, alde batetik bestera, kanka, 9 egunez. Hori gertatu zen Groenlandiako ekialdean, non ez den oso jende gutxi bizi den. Imaginazio gertatzen hori fiordo batean non jendea bizi den. Denak fuera. Orduan hori da, haian alderdi bortitzen, ez? Baina badaude gauza pila. Eta begirada Euskal Herrira ekarrita, nola gorpuztu daitezke klima eta natura krisiak eta ondorioz gizakiak eragindako ondorio horiek guztiak, gogo eta hau partekatu du gonbidatuak. Hemen daukagu aztik aztertzen du itsasoa eta baita ere klimarekin duen erlazioa eta bat, eta bere duela gutxi atera zuten txosten bat, non argi agertzen den klima aldaketaren eragina ikusten dugu azelerazio bat dagoela, eta non ikusten dugu, adibidez itsasoko maila igo da 4 eta 10 zentimetro tartean 80ko markadatikan. Baita ere, itsasoko ur-temperatura igo da gradu erdi eta gradu baten artean. Eta itsas mailari dagokionez, badakigu etorren mende honetan igoko dela 1 metro erdi eta 1 metro bat bitartean. Hori dena ondo egiten baditugu gauza. Jarraitzen baldin badugu
Amazonen paketak erosten. Amazoneko paketak betetzen dituzte hegazkin garraio gehien. Jarraitzen badugu isiletekin astebukaroro Europa marrana bidaiatzen, kotxe hartzen garraio publiko hartu aldugunean, eta ez dudik euki astiren proiektzio horiek metro erdi edo metro batekoa itsasmailaren igoera eukiko dugulako proiektzio horietan joango dela gorago. Badukagu 76 metro gotzeko aukera, eta izan daiteke hor gora fatea niruzta gehiago. Horren aurrean, Aiton Amonen bizitza aldarrikatu du itsaszientzialariak. Termino horrekin zer ulertzen duen azaldu du, eta horretarako zer egin dezakegun xeatu. Itzuli behar gura pixkat gure Aiton Amonen bizitzara. Eta zergatik esan nuen hau, azken finean, funtsean zer egin behar dugu klima aldaketari aurre egiteko. Karbono dioxido gutxiago isuri behar dugu atmosfera. Eta horretarako kontsumitu behar dugu gutxiago. Apaldu behar dugu gure bizitza, eta esan duan bezala lehen, adibide batzuk eman ditut nola murriztu aldugun gure karbono dioxidoaren emisioak, ez? Eta zergatik esate duten hau, bada klima aldaketari buruzko gobernuarteko talde bat, non dauden milaka zientzilari aztertzen dutenak klimaren aldaketa eta nolako izango den segurazki datorren urtetan. Eta beraiek esaten dute guk saiatu gara beroketa globala gradu terdi edo 2 gradu azpitik mantentzen. Bestela, aldaketak izan daitezke oso bortitzak. Helmuga hortara iristeko ez barrera hori ez pasatzeko, egin behar dira bi gauza. Emisioak gutxitu eta atmosferan dagoen CO2 kendu ere bai. Zergatik, egongo direlako sektore batzuk ezingo dutela CO2 emititzeari utzi. Garraioa, hegazkinak jarraituko dute CO2 botzen. Ordan inbar dugu gutxitu aldugu moduan, emisioak gutxitu eta CO2 atmosferatik kendu. Eta hor dago, etorkizunean dago lan handia. Teknologiak erabiliz, nik uste dut gure Aiton Amonen bizitzara hurbilduz eta dauzkagun teknologiak eta teknologia berrien garatuz, uste dut gai garela, izan elgerela aldaketa klimatikoa mantxotzeko edo goxatzeko. Horretarako baina zerbait egin beharra dago, desazkunderantz egin beharra dago eta ekin beharra dago. Ikerlariaren iritziz teknologiak ez baikaitu salbatuko. Maxi Castreillejo. Desazkundea da guztiz beharrezkoa. Zergatik, guk botzen ditugu 40.000 milioi tonelada karbono dioxido urtean. Hori zuentzat, da zenbaki bat. Jarriko izut beste era batean, David Ho bada zientzilari bat, Hawaikoa, berak esaten zuena. Irudikatuko dut hau, makina denbora bat balitz bezala. Urte batean botzen dugu beste hainbeste, esan dudan zifra hori, astu duguna den. Ez? 375 egun dira, klima aldaketa aurre hartu digula. Guk saiatu argara makina hori atzera buelta ematen. Orduan, nola egiten du hori? Adibidez, tradizionalki egin dugu zuhaitzak landatuz. Baina emango dizu zifra bat. Planetan dagoen biztanle bakoitzak zuhaitz bat landatzen badu, da 8.000 milioi, atzera ingo genuen bakarrikan 43 ordu. 375 egun aurre hartu digu klimak, guk atzera ingo genuen 43 ordu. Orduan, badaude beste teknika batzuk, baina gaur egun teknika horiek utziko ziguten atzera egiten berriz beste ordu pare bat, ordu batzuk. Orduan, saltzen digutenean guk jarraitu aldugula kontsumintzen orain arte bezala, teknologiak salbatuko gaitulako hori gezur borobila da. Egin behar dugu bi gauzak, lehenengo funtsean esango du berriz ere, gutxigo emititu, gutxigo kontsumitu, bizitza palago bat euki, errespetu gehiagokin naturarekiko, eta baita ere teknologiak aprobetxatu CO2 atmosferatik kentzek. Bestela jai daukagu. Orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Urrengo aste artean, Maxi Castreillejo. Kinka, etorkizun bizigarriak irudikatzeko.
amaitzera goaz. Bai, eta mami asko izan dugu gaurkoan ere. Vampiro elektrikoez aritu gara hiztegian eta zer diren ikasi dugu. Eta erreportajean itsas pompa biologikoaren berri izan dugu Maxi Castrejejo itsas zientzialariaren eskutik. Hori da, eta orain kantuaren txanda. Eta zer kanturekin amaituko dugu gaur? Gaurkoan Intzaren zenbat bada kantuarekin. Ze ederra. Astebete barru izango duzue gure berri Kinkaren bonus track berezian. Eta 2 aste barru berriz gaurkoan bezala ohiko erritmoan. Berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Eta beti bezala gogoratu entzule, hitzordu horiek egin alizateko beharrezkoa zaitugula. Beraz, gustora entzuten bagaituzu, arpidetu buletinera ere eta egin berria laguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko uinez bestaldea zaudeten guztioi ere. Mila esker. Puntate ditu horratzak, zenbat baliote dute gure hitzak. Mundua bidan, ta gu eltan gaudela hiltzeak, zentzurik bate duen galetuz, bizitzea. Biriken horratzak, beste behin ere bustiko gaitu goizeko intzak, ta ziztatzen jarraituko gaitu jostorratzak. Bada etxe bat itzuli nahi duana, bada baso bat, beti besarkatuko nauena, bada itxaso bat, beti murgilduko naizena, bada haize bat, beti arnastuko dudana. Joko gaitu bizitzak, zenbat kolpe jasoko aritzak, beste